asko itxintzen, 2012an, eta lankide bat eta bilo, petza ginoen ba, ofizina bat, teknika bat, montatzia, ba, enpresa diferentia di apoio tekniko bat, ematen eta mairun hasi ginen, eta gauza zaila dago, baina baina ikusten dugu haindik aukera badagola, eta bueno, baten animokin da, bezen animokin da laguntzekin, ba, hortxe egia. Nik asko bini nahi tenu lana, hamaika urte nindu lana, eta bueno, enpresa itxi zanien, bueno, saiak erabat eta gero ba, mundu hortan segitzeko, ikusi gendu nien imposibil izala, bertan bera juntzen nien. Gero, bueno, naiz dela beste taierren batzutan lan egin jardun, bueno, azken nien lanipe gildio nintzen, eta erabak nien ba, ba, nire kasaka ba, zerbait ba, gustatzen zitena eitie, zen pixke peire, ba, deporte asuntu, ba, denda bat irikitzeko, hemen eskuitin, ikusten nuen etxaula, ba, bueno, saturauta etxaula tema hori, eskanaka probe hori gintzen egiten jun, materiala, ba, bueno, ba, selezionatzen jun, lokala behitu eta hori, eta, bueno, ba, ondala amarregun, ba, iriki deten da, bentsaudet, ba, balor añadido bat eskaintzie, biomekanikako txoko bat jarri dut, ba, bueno, jendiei asesoratzeko, ba, ze kaltzau mota komisako, nola iteun korrika, o nola hobeto inlizken korrika, eta, bueno, aparte gero, ba, iru, askoitear iru gaztekin, orain naiz, ba, lan harreman batzutan, ba, haiek jendiei entrenamentu jarri, piskete, alimentazio bat zuntue, ba, nola zaitu erde ben esateko, eta, bueno, piskanak aigea formi ematen, ba, gure den da horrein. Hemezazpi urtein korrika hozien lan egin jatu nun, momentu baten aldeite iragin nun, eta zuzkitu zortzi pentsatu. Eta, bueno, zuzkitu batzen nien, zuzkitu niziteko zena ba, animalekin munduei, soluzio bat dituen enpresa atezitie. Bir hortan gabiltze, eta animeko nahi mundu guztiei, amez ba baldin ba, aurra ematen zailatzie, ez eukitzeko tamoik, ez einetan.